bideo honetan, Googleeko kalkulu horrien txantilloi hau erabiliz, HAko oharra automatikoak nola sortu azalduko dut. Dena den, txantilloi hau egokitu dezakezue zuen ikasgairako itemak txertatuz. Eta erabiltzen oso erraza da. Ikusten duzuen bezala, 4 leiho edo 4 horri ditugu, orduan, hauetako bakoitzean, horrelako formatua edukiko genuke. Ados, hemen ikasleen izenak agertuko zaizkigu, hemen oharra automatikoki sortua eta hemen itemak ditugu. Egin behar dugun lehendabiziko gauza info atalera joatea da, eta hemen gure ikasleen zerrenda kopiatzea. Hau fikziozko ikase batzuen izenak dira, kopiatuko ditut, eta hemen itxasiko ditut. Orduan, hemen ja, zenbakiarekin agertuko zaizkit. Eta hau automatikoki zerrenda hau ebaluazio guztietan agertuko da ikusten duzuen bezala. Momentu honetan, bigarren ebaluazioan gaude. Beraz, erakutsiko dizuet, adibidez, bigarren ebaluazioan nola ebaluatu. Hemen baditugu itemak. Euskaraz daude, baina bi hizkuntzetan agertuko zaizkigu. Beti ikase bakoitzean lehendabiziko lerroa euskaraz da, eta hemen duzue itema, bai? Eta aukeratu behar duzue, kolorearen arabera oso erraza da. Mailari gorenenetik gorria baxuenera izango litzateke. Eta hemen, item bera, baina gazteleraz. Orduan, oso erraza da. Ikasez ikase joan, eta pentsatu bakoitza ze maila nahi duzuen, adibidez, hemen gorria eta hemen laranja. Orduan, hemen sortuko zaizue oharra. Eta gazteleraz noski kolore bera erabili behar duzue, eta item maila bera erabili behar duzue, baina koloreekin egia da oso erraz egiten dela. Orduan, horrela, ikusten duzuen bezala automatikoki sortuko zaizue oharra. Eta horrela ikase guztiekin egin dezakezue bakoitza bere maila aukeratuz. Honek gure nota jartzeko lana pila bat errazten du. Eta kontutan eduki behar dugun gauza bakarra bada kopiatzerakoan guk modu normalean kopiatuko dugu, baina itxastera goazenean, demagun hemen itxasi nahi dudala, ikusiko duzue, ez dela itxasten. Hau da, lehen kopiatu ditudan itemak. Orduan, ez zait hau bera itxasten. Zer egin behar dut hau itxasteko? Kopiatu eta itxasi modu arruntean sakatu beharrean, itxasketa beretzia, eta hemen balioak soilik. Hau da, horrela itxasten ari naiz, benetan kopiatu dudan. Orduan, klik egitean ikusten duzuen bezala, itxasten zait hemen dudana. Orduan, hau kontutan eduki edukan edo erabiltzen duzuen aplikazioan itxasterakoan. Ados, modu arruntean kopiatu ordez, kopiatu behar dugula bakarrik edukia. Nahi baduzue Ctrl-C, Ctrl-V teklekin egin, Ctrl-C modu arruntean, eta Ctrl-V ordez, Ctrl-Shift-V. Shift bada teklatuaren ezkerraldean egoten den gorantzako gezia duen tekla. Erabiltzen duguna, nahi dugunean zerbait hitz baten, adibidez, hizki bakarra maiuskulaz egotea. Orduan, horrela, egingo genuke gure itemak kopiatzeko. Okertzen bagara, besterik gabe, klik egin eta ezabatu sakatu. Ados teklatuan. Eta horrela, ezabatu ditzakeguna ditugunak, edo denak batera. Eta honek pila bat errazten du nota jartzeko lana. Hau egokitu nahiko bazenute, dokumentuaren kopia egin dezakezue, eta hemen zuen itemak aldatu, eta hemen klik egiterakoan besterik gabe editatzeko botoia sakatu, eta hemen kolore eskala duzuen, nahi baduzu dituzue gehitu kolore gehiago, nahi badituzue maila gehiago txertatu, eta hemen itema aldatu, eta idatzi zuek nahi duzuen itema. Berez oso erraza da, gainera egin dezakezu nahi baduzue horri bat aldatu, eta gero hau bikoiztu eta askotan kopiatu. Hemen bikoiztu sakatuz, eskuineko botoiarekin, oso erraza da eta egingo zaizue sortzen duzuen txantilloi berriaren kopia. Beraz, espero dut erabilgarria izatea. Ale, agur.